Hor daude Bergarako Kukubaso, Elgoibarren dago Elgoibarko baso biziak, Solaruzeko baso biziak, eta, bueno, horrelako hainbat, baso soz ere badaude, pilo bat. Eta, bueno, dagoen asmoa da, batu dira, herritar batu dira, ikusirik administrazioatik, batez ere, eta udaletxetan ere ez dutela momentuz, ez omen dute interes handirik, berreskuratzeko herri lurrak eta antzinako basoak, herritar horiek batuz edo, ari dira lursaiak eta erosten. Musikak horrelako zaitzen ikusten ditugu. Urritzak ere daude, gero eta errekar dut edo baldin bagoaz, hor ja behian hasten dira altzak, lehen batek aldetu dita altzak hasten dira aliso. Dira ibei basoa sortzen duten zuhaitza. Bi dira jakalardoak, eta bat da parakol bat. Hau da arkambelea, Ciervo Volante. Hau da Capricornio handia, ditu ere bi adar oso handiak. Eta hau egiten dituzte zuloak aritzetan. Zer gertatzen da? Orain igual lehen ziren oso urriak, oso gutxi. Baina gero beste baso batzu ziren de Realengo. Quinto Real, hor Nafarroan, dakizuenez, hor pagoa daude. Horiek ziren, nozatzen zaie, Montes Altos. Hau da, usten zuten, zuzen hartzea, eta horiek erabiltzen ziren gero itsasontziak. Eta hau ateratzen bazaie, kendu altzaie, berak gero ja aterako du beste bat. Hau da pivotantea. Orduan, orain, kanpoan badago pivotante horrek, sustegi horrek bilatzen du lurra, eta egiten du, kanpoan dagoenez,